Entzuna ote du noizbait inork Dionisoren kondaira, Olimpoko matxen jainko nekazarien lara-laraira. Eskarregik asko nere egokituta gure garaira, ardoa edaten deguta hola poza banatu nahi da. Nahi badezu izan persona alaiagoa jatorragoa, jarra izazu pausuz pausu Dionisioren ikastaroa. Lehenengo kopa bat hartuta koruntz jarri bere ahoa, ze etzan da jarri ezkero gure ardoa, lurrera doa. Gero sudurrak abiltzen bada sartuko para, usaitu piku albariko edo granada, mire txirargi kolore formatatu dardara, eta zaporezea da, berdot barietatea da. Berdoten gauza bakarra ailegatzea laster tripara, bizitzak ipini gaitzala, botilak urtuz ardoa hartuz, urunak dantzan isilak kantuz, baldarrak arroa kontuz, maite direnak elkar baitatuz, ta ez badezu nahi edan, ze ondo zesan oilko zeran. Alferrik da triatloia, alferrik da dietista, berdinez dezu sekula alegratuko inoren bista. Ardoa da miraria, esteetara doan txirrista, beltza zuria gorriska izan zaitezte, politeista. Baina jainkoen mirari orok arriskua du, maitale efimeroa dira 15 gradu, ez zaitzatela sekulan infentsistuek galdu. Ipini gaitzala, motilak urtuz ardoa hartuz, urrunak dantzan isilak kantuz, baldarrak arroa kontuz, maite direnak elkar baitatuz, ta ez badezu nahi edan, ze ondo zesan oilko zeran. Kein Moment dagegen.